Beteko aldu zeregin guztien zerrenda, goizeko 6:30 etxetik irten da. Pasaiako portura iritsita benga, kamioi gidaria lanean hasten da. Indiatik datozen barkuak dituztain, 7.000 tonatan txatarra bere gain. Makina, grua, llanta, oihu eta irain, portu isil bat bulla iturri da orain. Kargadorearentzat propina lehenbizi, remolkea berdin du dezan bizi-bizi. Tribu honetan denak dira odol bizi, jakin beharra dago bertan nola bizi. Portuko presak dena du abiadura, segurtasuna ez da inorren ardura. Baina jausten bazaizu hiltze bat burura, azken arnasaldia izango da hura. Aljeposa kamera urrun geratzean, guardia zibilak muga bergak behatzean. ArcelorMittaleko bidera batzean, arriskuak ez dira gelditzen atzean. Burdin pusketaren bat gurpilean bada, berotu eta lertu daiteke kamara. Despistez frenatuz targa kabinara, gaur gidaria dena gidari oia da. Bobina, abe, olo, burdina, garia, den izango ote du bihar eskaria. Etxera bideratu nahi badu saria, egun erdi lanean dabil gidaria. Marea goian sartzen diren baforeak, beti ez dira kruzero handi dotoreak. Ai pasaiazte egi dauzkazun gordeak, inoiz ikusi ditut lantoki